Egunon, Gari, artista. Baita, Mikel, berri. Nio, zer moz? Ondo, zeure Lan lan beti bezala. Bai, aiga, pixka. Sartuko nezurekin hitzeiteko? Venga, aurrera, lasai asko. Ze gustora gotan ezen, bi taberna baten barruan. Zemat urte, Amama tabernan lanean, Gari. Hemen, zein goitugu martxuan. 6 urte martxuan. Ez dituka inbeste gizona? Ez, inbeste ez. Amama tabernara etortzen denak, uste dut berezitasun bat ere eskatzen duela degustatzen zaiola. Bai, ahumatuak. Ahumatuak. Eta zergatik pentsatu zenun, Gari, ahumatukin lan egitea? Ba, izoze diferente itiatik, eta leku baten da bestian da ibili ginen, ni sozio dakat, eta bilonaten ibili ginen handa bestia eta gauzak eta ikusten, da azken idea hause sortu zen. Zema diferente dituzu, mota diferente tostak? Asko dituzu? Zazpi. Zazpi, mordoska. Eta asteburu batean zenbat tosta egiten dituzu? Lareun bat igual. Lareun tosta? Denbora ematen aldo inbeste prestatzeko? Bai. Aizuta, hemen izarra, zein da, ze tosta da izarra? Izarra, ba, ez esan dugu, izokina, oso Izokina guztu agatean gauza da, eta sardina ere, bai. Sardina igual gutxi ikusten gauza bat da. Bueno, Gari, Bai. gustatuko litzaidake zerbait berezia prestatzera. Bueno, botako jogu soja sesamo hasiakin, eta jarriko dugu gainean izokina. Jo, botako jogu tomatia eta tipula txikituta pixkatu gainean, tipula prejituta pixkate bai, hola gainean. Eta oain alga batzu. Eta oain alga guakame batzu botako pixkitu ere bai, hola gainetik. Ze gauza den itxura ona eta polita ematea. Bai, Hauxe izango litzake, eta honek ez daka izenik orduan. Ez daka izenik. Lortu barko du izena bat edo. Eta orain beste bat prestatzeko zein prestatuko zenuke hola berezi bat. Igual bestia sardina igual. Venga, sardina jarriko dugu. Botako behitu hemen saltza pikante pixat, gero sardina jarriko dugu. Kriston sardina dugu hori, Bai, ara, Hemengo alda. Oida, a ber. Zumaiakoa. Zumaiakoa nungo. Bertakoa. Hombre, goixe jaiki, eta venga, hombre. Tipula karamelizatua. Ziri ona. Vinagreta pixkate bai, hola hemen erdila nola pixkat, nire jarriko ginen, guakame pixkat. Venga. Alga pixkat. Maravilla ez urrengoa begira. Behitxuga. Prestatuko ditugu batzuk kanpora ateratzeko, ea Zumaiako jendek zer esaten du. Hori da, a ber. Bueno, ea nola moldatzen naizen. Eskerrik asko. Zuri, Gari. Animo, dana txuki nien bai. Beiza, gaumatu, jezeu saia dakaten, Gari, kampeon. Aio, artista. Venga, eskerrik asko. Aio, bai. Eta Amama tabernak lortu du nire kalitatezko saioa. Hortxe. Aio! Ze suerte izan duzun, Mikel honea Zumaiara etortzea. Ire izena Peio, hau da izokina eta hau da sardina. Etzegi gehiegi gustatzen. Ez, nien ogolako esperimentu egiteko ez. Zein gustatzen zegilo? Sardinakin? Bai, probatu. Hau, Kristen, Amama. Barrita energetika baino hobeagoak hauek dira. Probatu nahi duzue? Bai, demora dakago, jan lasai. Goxua dago, gustauka duzu. Bai, ezin du hitz egin, baino berak jan egiten. Jack de bocao. Nalde beste hau probatu. Vale, va. Claro, oso, ¿su Cristian? Ya, venga, ozen. He preparado para todo, Jan. Izena bereziren bat jarriko zenioke ahumatu oneri? Algorri. Algorri. Taberna batean, imaginatu. Tosta, Peio. Eta ze zango litzake tosta horren barruan. Ze hartuko zenioke? Bakaiagoa, antxoa. Banik sartuko nion horizen, aholkuria. Orolkuria. Kontraste bat. Zer gustatzen zaizu sartzea? Etza bat gustatzen zukaldia. Orduan jarriko ginoke orolkuria. Ez, olkia. Odolkia, geizkien teinki dut, bale. Ba, tomate lehorra, edo hori. Zuza, pijotilla. Tosta bat izango bazinak ez, tosta izango zinak ez. Bai, zerbait gehiago sartzen zaio, motel. Hor gauza gaiak izabet. Arantxaren tosta da, perretxikuak. Txorizo pixka bat. Gazta, ongi zeo. Antxoak gindila bat. Gindila bat, antxoa gindilakin oso ongi geratzen da. Zeien kargu gilera, lasai. Zea izan musika entzuten? Bai. Oso ongi, Dolores, haze marcha dakagun. Eskerrik asko, Dolores. Artista da. Adiós, guapísima. Adiós, Agur, guapísimo. Dolores. Bai, Gerdin.